zonaletan enpresa pribatu batzuk nahi dituzten jarri makroproiektuak, errotak eta plakak ere bai. Ba, adibidez, gure zonaldean Esteribarren nahi dituzte jarri errotak 200 altuerako metroko altuerako errotak jarri nahi dituzte, denak enpresa pribatu baten eskuetan. Eta hor sortzen den elektrizitatea, ez dakigu ez da noraino joango ote den, linea handuetatik eta hori horrek suposatzen duenarekin. Eta gure partetik ados gaude, energia berreztegarriaren alde gaude, hori noski baietz, baina ez eredu honen alde. Uste dugu beste eredu motako bat behar dugula. Ez bakoitzak bere etxetan jartzen aldena, poligonotan, teilatuetan eta olako lekuetan, ez beste modu batean, batez ere gu izateko protagonistak. Kontutan hartu behar dugu oso errota handiak direla, oso altuak, eta diez gure herritik ikusten dugun mendiaren altuera bada justu errotarena bezalakoa. Osa, gonen gara inguratuta errotaz. Gainera, hortik pasatzen dira, ba, migraziotan pasatzen dira gazti garrantzi puilu bat. Oso kalte handiak izango dituzte biodibertsitatean, batez ere. Ba, izanen du impacto dudarik gabe, faunan batez ere gaztietan, saguzarretan ere bai, baina baita ere herrietan bizi garen pertsonen bizi moduan ere bai, ezta? Egia da, gure herrietan askotan arazo hori dugula, gero eta jende gutxiago dagola, baina hau ez da modua. Agian lanpostu batzuk sortuko dira, baina justu eraikuntza egiten dutenean, baina gero desagertuko dira. Olako makina handiak eta parkeak kontrolatzen dituzte ordenagailokin beste puntu batetik, eta agian bizpairu pertsona behar dituzte dena kontrolatzeko, ez, eta ez da herriko jendea izanen. Nik ez dut uste jendea etorriko dela gure herrira bizitzera inguratuta baldin bagaude, ez? Batez ere, aldatu behar dugula ez klima baizik eta eredua, bai? Egin behar dugu, baina beste modu batean. Hola ez dugu nahi, hola ez dugu behar, zen hola dirua geratuko da beste betikoen eskuetan, eta kalteak beti betikoen gainean geratuko dira.